Zer da migratzea? Kaixo guztioi, Leo naiz eta ikusgelan zaude. Hau, nondik nora da. Arrazakeriaren eta migrazioaren nondik norakoak ezagutzeko sail berri bat. Inmigrazioa, emigrazioa eta migrazioa. Askotan entzuten eta erabiltzen ditugun 3 kontzeptu dira. Baina, badakigu zein den hoien arteko aldea? Immigrazio terminoak herrialde batera atzerritik etorritako pertsonak biltzen ditu. Eta emigrazioak herrialde batetik beste batera joandakoak. Baina, jaioterria utzi eta leku aldatu den pertsona oro aldi berean da inmigrantea eta emigrantea. Alemaniatik Euskal Herria datorrena, inmigrantea da, guretzat eta emigrantea Alemaniarentzat. Migrazio terminoak ordea, joan etorrien errelato guztia biltzen du. Eta horregatik, hitz egingo dugu migrazioaz, migratzaiez eta migrazio prozesuez. Eta hemen bigarren galdera, migratzaile entzun eta zein irudi datorkizue burura? Ziurrenik, Europara bateran iritsi eta Irunen, Bidasoa ibaia pasa ezin da dauden pertsonak etorri zaizkizue burura. Bai, hoiek migranteak dira, baina erretreta hartu eta Lapurdiko kostara lekualdatu diren jatorri frantseseko jubilatuak ere migratzaileak dira. Eta ez, hoiei ez dugu migratzaile kategoria ematen. Ona bizitzera etorri dien turistatzat ditugu eta lasai asko pasa dezakete Irun eta Hendaia arteko muga. Gizakiok ez dugu gerragatik, jasarpenagatik edo krisi klimatikoagatik bakarrik migratzen. Lanagatik, ikasketengatik, maiteminagatik edota jakinminagatik ere migratzen dugu. Gaindegiak emandako datuen arabera, 2022an Euskal Herritarren 29,1% Euskal Herritik kanpo jaiotakoa zen. Gehienak Espainian eta Frantzian jaioak, baina baita Marokon, Kolonbian, Ekuadorren edota Errumanian jaiotakoak ere. Nazionalitateari erreparatzen badiogu, 8,7%ra jaisten zen Espainiar edo Frantziar nazionalitatea, aitortuta ez zuten Euskal Herritarren 100 hori. Zer iruditu zaizu? Asko, gutxi, gaizki, ondo, ez. Galdera horiek ezin dira horrela erantzun. Migratzea eskubide bat da, horrela jasota dago 1948ko giza eskubideen aldarrikapen unibertsaleko 13. artikuluan. Eta esan beharrik ez dago agian, baina eskubideak dira. Eta ezin dira horrelako eskaletan neurtu. Gogoan izan, migratzea ez da delitua, migratzea eskubide bat da. Gai horien guztien bueltan sakontzen jarraitu nahi baduzu, hemen izango gara. Ondo ibili eta hurren arte!